garbi dagoena da, mendaroren geografiak, mendaroren geografiak daukan berezitasun bat dala oso herri, nahiko herri sakabanatua dala, ez da, ordan lehen garai baten gehiago, orain gutxiago, auzoetan antolatzen zen, orain saiatu zian, hor Garagartza eta Mendarozabal bitxartian zentro bat sortzen, pixkat konpaktatzeko, edo trinkotzeko herriaren perimetroa, edo. Eta, neurri baten hori, azkenean lortu dana da, pixkat trinkotzea, baina horrek ekarri du, pixkat periferian gehatzen dianak, bai jendez igualez, baina bai bizitzaz ustutzia, ez da, orduan gaur egunean auzoak badauden egoeran. Gure iruditzakako, jaietan zehozer jartzea ez da nahikua auzoetarako. Auzoak bizirik mantendu bia dira, saiatu biako litzateke modu efiziente baten hori egiten, ez dakit, hor bere momentuan Siadeko kindako plan baten planteatzen zen, Mendarozabaleko plazatik hasi, hor eskola gainetik eta Trinidad Azpiti doan bide horretatik eta udaletxera dixen, udaletxeko plazara edo herriko enparantzara doan bide hori, eta gero hortikan zubitikan azpilgotara doan bide hori eia kota zerora dagoena, eia laua da bide hori, hori izatea Mendaroko kale nagusia, hola esateagatik. Eta horren inguruan, konzentratzia auzo desberdinak lotuz zera. Egisa da hor, Garagartza pixka kanpoan geratzen dela, Garagartzak badauka problema berezi bat dela uholdiena, orduan horrek pixka mugatzen du, bertan hile izken gauzak, baina goiko partian eta badauzka azpiegitura kulturalak eta hori indartu bia da. Guk garbi daukagu auzoak indartu bia diala, eta bere momentuan ez dakit idea izaten zen, hori pixkate gero eztabaidatu biharra da, baina bat izango zen, saiatzia dana zentrora eramadan biharrian, gauza konkreto batzuk auzo desberdinetan banatzia, zerbitzuak, azkenean jendea eraman arazten daben zerbitzuak, eta orduan pixkat jendea eraman arazten daben gauza baldin badaude auzoetan, horrekin lortuko litzateke auzo horretan pixkat zehatzia, orduan pixkat dana horre erdixan konzentratzean alde ez gaude, hori da, pixkat, buruan dara biguna, eta jendeakin planteatu eta aurrera aterako deguna edo saiatuko geana.